Hello! Audio Jungle. Audio Jungle. Hemen esnatzeak eta Gorbeialdeko skylinea eskura ukitzeak ez dauka preziorik. Zeanuriko Eiauri hotela, 9,4 bookingen. 5/5 TripAdvisorren. Eta erreferente Euskal Herriko maila altuko hotelen artean. Baina bertan sentitzen den berotasun eta gozotasuna ezin da zenbakiekin neurtu. Honena, zu zeu etortzea da. Baina, zer egin dezaket nik hau lortzeko? Eiauri hoteleko Facebook orrialdean atsegin dut eman. Harpidetu zaitezte YouTubeko nire kanalera. Mendialdiaken Facebook orrialdean atsegin dut eman. Eta partekatu ezazu publikazio hau zure profilean lagun bat etiketatuz.